gaur bigarren, indartsuena izan zara azkenean talde nagusian, baina iesaldiko batek ez egin dezue. Jaimek alde egin du Gabirian gora, eta Olaberrian ezin izan du, usain du bai, baina izan ez barrapatu. Bai, azkenean genekien Perikas edo Gomezi irabazteko igual beste leku batean probatu behar genuela eta ez aldapan gora, eta Gabiria eta Olaberri tartean saiatu naiz alde egiten Eñautur Karregi eta Iker Bilarrekin, eta Olaberriaren behan berriro nik jo egin dut alde egiteko eta bigarrena llegatu naiz hemen helmugara. Taldea oso indartsu aritsi da eta kontrol lanak egitera ausartu zarete. Si akaso ez zineten erreferente nagusia, Purito eta Iker Gomez izan zitezken bezala, baina lan egin dezue. Bai, genekien azkenean bi favorita hauek vigilatuko zirela momentu guztian zehar, beraz beste era batean frogatu behar genuela. Zorionak. Eskerrik asko.